nahi hori da. Azkenean aurren eta gazteen eremu hurbilean, eskolaz gain familiak, batez ere lehen urteetan, eta gero bere eremu hurbila eragiten du. Eta orduan eskola orduekin bakarrik ez da posible euskaldun oso izatea, ez bada familian ere baduela euskaraz egiterik edo bere lagun artea ingurunea ere euskalduna den. Orduan, aztertzen ditugu pixkat testu inguru guztien arteko harremanak eta orekak. Nik uste batetik, ikustea ze portaera dauzkeun bai gure egunerokotasunean eta baita behaien hizkuntza heziketan gainean, ez? Zer da transmititzen dena, zer jarrera eta ze irakurketa egiten den aurre edo gazte bakoitzaren momentu vitalaz, ez? Eta bere beharretaz, batzutan igual perspektiba hori bat ditzen dute, empatia lortzea, ez da nirraixa, galdetu beharko genioke zein dan, gure burari zein dan aurrean dakaguna, eta nire roletik ere zein behar beten, edo zer dagokidan, edo zertan lagun hori edan, ingurune horretan eragin dezaket, hori da igual testu ingurua eraikitzen laguntzen, bestetik laguntza edo akompainamentu emozional egoki bat egiteko sano sentitu dadin, indartsu sentitu dadin, galderak izan behar die zeintzu dien bere beharrak, nola kudeatzen ditutenik horiek, eta edo nola eraiki dezakedan bere identidadien indargune bat hizkuntzea dagokionez, ez da. Zitzaileak klasei dagokionez, ez duk igual esaten duen, botere harreman horiek, klasean bai ze bertatzen da. Eta ez bakarrik, askotan gure tendentzia dara esatea zirra egin behar duten, baina zergatik egiten den ere ikusi behar. Ez bakarrik kanpoko faktoria, baizik eta pertsona zein dan, eta zergatik egiten duen hori, ez? Nola razionatzen duen egoera bakoitzean, eta nik uste. Oinarrian hori daura pasatzen dena da, irakasle zanean, talde jakin badukazula, guraso zanean, beste rol bat da, aitortzen zizu beste rol bat gainera, eta hor kanpokoa, gehi barruko, etxe barruko harremanak, zer eraikitzen diozu nahi xiraldian, uste hori, baina lagunek ere badaukagu, zer esena, edo familiarteko beste batzuk, guraso izan den, eta uste dero gimarko gainizkirtela horako bandera gure buruei. Hizkuntza ekologiaren helburua da munduko hizkuntza guztiak garatu daitezen. Hizkuntzen garapen jasangarria, ezta? Eta gaur egun krisi linguistikoa ere badugu beste krisien artean, eta munduan hizkuntzak desagertzen ari dira, 15 egunetik behin da, esaten den titularra, ezta? Eta egoera horren aurrean, praktika ekologikoak izan nahi dute, galera hori oztopatu eta tokian tokiko berezko hizkuntzak garatzeko, biziberritzeko aukerak ematea. Gurera ekarrita, hizkuntzak desagertu ez daitezen mundu mailan eta gurean, gure lurraldean, euskeraz ere bizitzeko aukera izatea. Eta horretarako neurri orekatzaileak hartzea. Horretarako praktika ekologikoak, praktika onak nahi bada bultzatzea. Eta zentratu gera hezkuntza komunitatean. Hezkuntza komunitatea ulertuta ez dela bakarrik eskola, baizik eta familia, eskola, eremu hurbila, eta hor elkarrekin zer egin dezaken bakoitzak. Gure helburu argia da ikastaro honetan ekarri duguna nahiko genuke gure haur eta gaztea, gure seme-alaba, gure ikasleak euskeraz bizitzeko hautua egin dezaten. Orduan ez da bakarrik ezagutza, ez da bakarrik motivazioa da, motivazioa ezagutzera erabilera nola kudeatuko ditugu osotasunean, elkarrekin, aukera libre hori egin dezaten, autu libre bat egin dezaten, euskeraz ere bizitzeko, oso bizitzeko. Ez da arronda txikia. Ametxetako mundu bide hortan bintzen, prozesu ez dena. Uste dut aurreratu nahi zela eta azken helburua pixet hori dela, ez? Azkenean nahi dugu gure gazteak ere, beraien euskaldun izan da, nazioarteko izatea, universal izatea eta euskeraz bizitzeari zentzu bat ematea. Eta hori egiteko aukera
eta gogoa xirikatzea. Gure lana, hezkuntza komunitateko helduon gurasoon lana, da hori jakin-min hori, gogo hori sustatzea, moitzea, eta ez da izango bide bakar bat. Egongo da hausnarketa barne bidai bat, emozioen bidai bat, zergaiti zer da niretzat euskera, zer dan horrek bizi posea ematen dit, bizi kalitatearekin lotzen dut, eta gero gure beharrak, helduon beharrak, aurren beharrak ere ezagutu eta zubi hori egiten, eta haur bakoitzaren etapan oso desberdina izango da, ezta? Orduan, gurasotasuna zein zaila den, hezkuntza zein zaila den, saiatu bera ere ikastaro honetan, hori biharko egunean, aurraren garapen prozesua kontuan edukita, ez da berdina 3 urteko haur bat, 16ko bat, edo batzuk 18ekin esatu jazta zer eginik, edo bai, hor zer egin dezakegun, bide lagun izate hortan, beste gaiekin egiten dugu bezala, hezkuntza, nola lantzen dugu autoestimua, nola lortzen dugun ikastean nola lortzen dugun, eta hizkuntzari dagokionez, zer? Eta noraino, eta nola, eta... Nik horri gehituko nioke igual izateko eta etorkizuneko, goko etorkizunean, beste plaza bat behar deu, izun askiak sentitzeko, baina plaza hori eraikitzeko ere gaur egun kudeatzen dugu, igual kudeatzen txugu dauzkagun aukerak eta igual jarri barrean beste logika batian, horrea iritsi izateko ze praktika aldatu behar duten gaur. Igual hori identifikatzea kostatu txentzaigu, guk egiten dugu alde honen dena, eredu izan, baina eragilere izatea tokatzen zaigu, ez berez tokatzen da, eredu izan da bazea pixkat, igual plaza hori sortu alizateko, izetxeko lan dauzkat, ez? Hizkuntzari dagokionean ere, bai, gure lagun artean praktika berri batzuk eraikitzeko, hurrengoek ere naturaltasunez bizi ditzaten, edo, ni pertsona bezala ere portatzen nintzen, ez bakarrik euskara zikin, zer eragiten duten, zeskatzen diren bestei, aldaketa sozial bat izango bada, ez da bakarrik trebeak izatea, mundu honetan baizik eta mundu berri bat eraikitzeko gogo bat ekitzea, ez? Bai, pixkat aldaketa soziala eta nahi dugun gizarte eredua irudikatu, nora joan nahi dugu eta horre hizkuntzak zetoki duen, ez? Eta hortik ariketa batzuk dira, ez hor jarri eta gero egin atzerako dira, lortu, nola, ez da jartzen dira pixka bat, horrek ere markoetatik ateratzen laguntzen du eta zerbait desberdin egin behar dugunaren sentsazioa hori da, ez? Irakaslea gurasoak, kezkaionek eskatzen gaituena, datuak pixkat bildurra ematen duten artean, ez da? Eta badago bat ez, etorkizuneko gurasoek ere ez ditezen egon hausnarketa berdinean. Ze aldatuko dugu hori beste fase batean junduen, ez? Azkenik ez den erronka. Galdera gehiago ditugu erantzuna baino, identifikatzen jutea eta dana batea ikustea, ez? Ez da bakarrikan nik zelkarrizketa dauzkadan aurrekin edo dala semana badiala, bilobak, ikasleak, ez da bakarriko, nire ingurunearekin ere zelkarrizketa dakat, ez? Igual bi plano horiek batea lantzeko gogo bat, mundu jasangarria eta hizkuntza mundu jasangarriago baten mesedetan, ez da. Eta maila individualean, ez guraso bezala, baina baita ere guraso batzorde bezala, edo euskera elkarte bezala auzoan, edo eskola bileretan, irakasle gurasoen artean, zerbait egiterakoan hizkuntzakin zer. Eta hizkuntza ez bakarrik hizkuntza, baizik eta hizkuntza zerga, euskera zerga, eta horren atzean dagoena, ez da? Emozioak, motivazioak, eta gero eginez motibatzen dela. Beti ikasi duguna lehenengo motibatu, ez. Pixkat, danak astinduz, eta... Batek beste laguntzen jola pentsatu eta mintzet, ez? Lau zati nabarmendu ditugu, eta, batetik bada, ez, mundutik etxera. Zer da munduan, gozen ulertzea zer da hor, nola ulertzen dugun garapen eredu jasangarri bat bai, hori ekologiaren ikuspuntutik zen, hemen nola kokatzen ditugu zer dan, lehenengo, eta nola kokatzen ditugun
eraldaketa soziala ematekotan ere, nola emango da, jakitea zer liburuko ingo jogula, zertako prest gauden, eta hor nola ze joko zelaitak gauden eta zein da bakoitzan papera, ezta? Komunitatea identifikatzea bai, gure eragin esparru hori, komunitatea identifikatzea, hezkuntza komunitatea, hizkuntza komunitatea, zertaz egia. Eta, ze aukera daukan horietako bakoitzean. Gero, justo kontrako ere bai, etxetik mundura, etxean zer dakan, ez? Ze hizkuntza azkaun, hemen buelta-bueltan, eta, hiztunak eta elkarbizitza hori nola ulertzen den. Zaila horre, danok euskara ikasi arte, edo, beste elkarbizitza bat buruz hitz egiten hasi lekio. Eta, horre, danok gandik ikusi ezpadeu ere, gaurkoan bintzat, esaten, aur batek zer bizi du. Bizi du etxea, bizi du kalea, bizi du hezkuntza mota hau, bizi du elkarrizketa hauek, baina horraketa hauek ere bai. Aurrek bizituzten hezkuntza horraketen gainean ere, haitu geha, eta horren aurrean zer nola jokatzen den, edo zer dakar nitxeko, ez? Batetik gaur konstiente egean. Eta, hortik aurra ja, identitate askeak eukial izateko, zeintzu dien, non kokatzen dugun hizkuntza, maila identitarioan, zer dan identitate propioa, zein dan kolektiboa, ze azkenean, segun non tokatzen zaizun egotea, ezta, zerbait badezu zuria eta beste zerbait badezu kolektiboa, aukeratu behar hori izan baino, nola izan aske talde horietan. Eta, bila argaituko gare bai hizkuntza jabekuntzaz, sozializatzen ikasteaz, hor prestigioaz haituko gara, ze azkenean, bat beste aukeratzeko, pentsatzen dugu izango badala punto garrantzitsu bat, ze prestigio daukan, nun, eta nola xaxatu lehikeun horre ere bai, ezta? Eta, heziketa proaktibo batean, esaten dugu azkenean, batzuetan kosta ikentzeko, ezta? Aurrak gaztelania zei bat imadia, edo frantsesez zei bat imadia arten hor sartzea. Ez badagukin daudela, eta, ez ikia o ez ikia ezer, beti da parte hartzea azkenean, ez? Esatea eta ez esatea, azkenean, bibilbide bat beste hartzen horrek. Eta, nola egin, apropos lantzeko hori, elkarrizketa horiek irekitzeko, eta, bukaera bintzet egunerokoan ditugun erronka horien lanketa egineko genuke, esaten da, beradion eta nahu horrela erantzuten bani badit, txen gaude, tensio gora batean, esan diote gauza bat itxeko, eta bain hizkuntzan adatorrez, nola lehenetxi bat, beste, eta nola erantzun, ez? Hortako ulertuta, hausnarketarako ze fasetan dago, ze gaitasun daukan, zerrez, zeintzu dira bere importantzia gozak, eta pixka bat, jun jaisten, eta azken elkarrizketa zein da. Pixka bat, Bai, da praktikoa eta emozionala ere, gure bidaia egiten dugu, jutako bakoitzak, hizkuntza ere bidez, eta gero nola egingo dugu beraiekin, eta hor, bukatu, zer azpimarratu, lehentasuna zer eman, nola ikasten dugu ulertu ere bai, ikasketa prozesua zein da. Eta hor batzutan, ezinak non dauden, eta ze pasatuko zegoen ikasketa horretan, noiz den konstiente, noiz ez. Hau dena posible izan. Eta batez ere, hau dena umore punto batetik, eta olak egin gabe, eta hori saiatu gara ere, zer bestela negartzateako ginek, baina, jatzei da ilusio, pizgarri batzuk eta pista batzuk zein izan daitezken. Egoera realak lantzen, Bai, helburua da esatea, hau ere kontuan hartzen badeu, zein daikegu. Hau ere kontuan hartzen badeu, honen aurrean zer. Beste hau ere kontuan hartzen badeu, eta da saiatzea, alik eta gauza gehien kokteleran sartzea, eta esatea, hau danakin, zeu zer daikegu, o zer. Zer da nire esku, nire ito gabe, ezta? Motxila erantzukizun ez betetzen den, baina neurriko erantzukizun ez, ezta? Bitzantzako jasangarria da horrekin. Euskeraz bizitzea ondo bizitzea da, esan dugu, orgutentza artikatzea kontuko. Abi puntua da.
Horrean,